Tantak, uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Ondotxo dakigu guztiok ere, ura ezinbestekoa dela planetako izaki bizidun guztien bilakaerarako, biodibertsitaterako eta ingurumenerako. 2010ko uztailaren 28an, bizitza duin baterako funtsezko giza eskubide gisa onartu zituen Nazio Batuen Batzar Nagusiak edateko ura eta oinarrizko saneamendua. Kalkuluen arabera, 884 milioi pertsonak ez zuten edateko urik. Ebazpen historiko horren bidez, estatuek konpromisoa hartu zuten herrialde ahulenei ur hornidura eta saneamendu osasungarria eskuragarria izaten laguntzeko beharrezko baliabideak emateko. 5 urte geroago, garapen jasangarriari buruzko 2030 agenda onartu zuten Nazio Batuek. Harrezkero, herrialde eta erakundeok mundu iraunkorrago bat eraikitzeko jarraitu behar dugun bide orria bihurtu da agenda hori. Garapen jasangarrirako 6. helburuaren xedea da, munduko biztanle guztiek ur garbia eta saneamendu egokia edukitzea bermatzea. Euskadin, zorionekoak gara baliabide hidriko nahikoak eta kalitatezkoak ditugulako. Baina uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastean uste dugu beharrezkoa dela uraren zaintza sustatzea eta ondasun natural baliotsu eta eskas hori berrerabiliz, baliabide berriak edukitzeko aukerari buruzko informazioa ematea. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, kultura eta ura. Musika, zinema, eleberria, poesia, antzerkia, pintura, eskultura, arkitektura. Ura inspirazio iturri gisa, kultura eta ura atalean. Ura berrerabiltzeari dagokionez, gure begirada aldatzen ikasi behar dugu, lehenik eta behin. Izan ere, ikusi eta ulertu behar dugu hondakinura ez dela soberakina edo hondakina, baizik eta alderantziz. Balio handiko baliabidea. Behar bezala araztuta, hondakinura ingurune hidrikora itzul daiteke, kutsatu gabe, eta emariari gehitu beste erabilera batzuetarako. Filosofia hori ur arloko kontzeptu zahar eta aldi berean berritzaile batean datza. Zero ur isurketa. Zaharra milaka urteko kulturei dagokien jarduteko modua delako. Eta berritzailea, azken urteetan hartu duelako indarra gizarte aurreratuenetan. Berreskuratzera eta berrerabiltzera bideratuta, kontuan hartu beharreko etorkizuneko aukera bihurtuko da zero isurketa, eta gero eta jarraitzaile gehiago du, egunez egun, ingurumenerako jasangaitzak, garestiagoak eta kaltegarriak diren beste planteamendu batzuen aldean. Zero isurketa, deskarga likidoa ere esaten zaiona, ura berreskuratzeko eta hondakinen ekoizpena, ahalik eta gehien murrizteko prozesu jasangarria da. Horretarako, hondakinura tratatzeko teknikak eta prozesuak erabiltzen dira, harik eta hiri erabilerarako, nekazaritzarako, industriarako, ingurumenerako edo aisialdirako ura lortu arte. Industria gehienek ura erabiltzen dute ekoizpen prozesuetan eta ondorioz, hondakin ur soberakin ugari sortzen dute. Beren ekoizpen sistematan ura arazteko teknikak txertatuz, hondakin likidoen kudeak eta arrazionalizatzea lortzen dute. Batetik ustiapen kostuak eta bestetik ingurunearen gaineko eragin negatiboa murrizten dira, eta likido kutsagarrien biltegiratze volumena, garraioa edo kontrolik gabeko isurketak agertzeko arriskua gutxitzen dira. Hondakinura berrerabiltzeko sistema horrek edo zero isurketak aurrezpen bikoitza dakar produkzio sektorearentzat. Alde batetik, ekonomikoa, kanpotik kudeatu beharreko hondakinen kopurua nabarmen murrizten duelako. Bestetik, ingurumen aurrezpen handia dakar,
lurraldetik hartzen den ur kopurua murrizten baitu. Zorionez, egunetik egunera, gero eta enpresa gehiagok ikusten dute hondakin urak kudeatzeko modu berri hori arazoen konponbide, zein lehiarako abantaila eta salmentarako argudio gisa. Klima aldaketaren ondorioek, ekonomiaren eta biztanleriaren hazkundeak eta urbanizazioak besteak beste, eskaria handitzen jarraitzen dute planetan. Eta etorkizunean, ur baliabideen kantitatea eta kalitatea murriztu dezakete, erabiltzen dugun ura, ondo kudeatzen ez badugu. Etorkizuneko erronka horiei aurre egiteko, administraziook badugu funtsezko tresna bat eredu produktibo, ekonomiko eta sozial berria ezartzen laguntzeko. Uraren gobernantza. Gobernantza esparru sendo eta gardena funtsezkoa da erantzukizunak ezartzeko. Funtsezko eragileen arteko lankidetza eta elkarrizketa sustatzeko eta iraunkortasuna epe luzera bermatzeko. Uraren gobernantzak komunitatearen parte hartze aktiboa ere hartu behar du barne, erabiltzaileen eskubideak eta beharrak kontuan hartzeaz gain. Sortu zenetik, ur politikak eta neurri zuzentzaileak edo prebentiboak diseinatzen ari gara uraren euskal agentzian. Gure ur beharrak, gure ingurune eta ekosistemak kaltetu gabe ase ahal izateko. Zorionez, Euskadin edateko ura eta ur segurua bermatzeko egiten dugun lanean, garapen ekonomiko mantsoarekin, gizarteratzearekin eta ingurumen iraunkortasunarekin kontzientziatuta dagoen herritarren gehiengo handi baten laguntza dugu. Euskal Hidronimia, Euskadiko urondarea, Euskadiko urbideskak, bertako pertsonaiak, topikoak, hori guztia eta askoz gehiago, uraren tantak podcastaren hurrengo ataletan. Jarrai ezaguzu, uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.